Lehen aipatu duzu, errepresioa, klandestinitatean bizi zinean, errepresioa, torturak. Zuk torturak bizizan dituzu lehen pertsonan? Ez, ni ez. Ni egon nintzen hor, atxilokuta, eta gehiago ez du zapaldu komisaria bat bez. Suerte handi euki dute. Bai, zuk asko suerte izan. Porque jentea ez du ezer kontatu nire ustez. Eta hortik sartzen da afektibitatea. Sartzen da. Ez da gizu nola esaten den, lagun bategaitik edo zer gauza kapaz da zarela egiteko. Nik uste dut hor, hori, suerte ez da izan, suerte, baizik beste gauza batzuk, izan dira, bai. Eta hori bai, porque laguna, porque ni adibidez, egon naiz, izkutatuta, hile batzuk, izkutatuta, jente bat jauzidanean, izkutatuta, jakin arte, komisariatik urten arte. Eta kanpotik egon naizen etxeetan be, oso ondo egon naiz, eta etxetik urten barik, egon, eta listo. Baina beti dago jente oso eskuzabala eta... Jakin arte, detenitutako lagun horrek zer esan zuen, bai. Eta zure lagunen tortura kasoren batek impresionatu zintuen bereziki edo lagunek ez zuten kontatzen ze torturak izaten zituzten? Niri nire lagun bat torturatu zuten, estado de excepción, zegoen, eta beste pertsona, galdetu zioten lo que fuera, eta al margen beste pertsona bat sartu zuten. Ni sartu barik beste pertsona bat. Pertsona hori atara zanean, esan zidan, ezagutzen ziren eurek. Atara zanean, zan apaiz bat. Atara zanean, kontatu zidan, egin ziotela kareo bat, eta bera, apaiza, ez zuen ezagutu persona. Eta kontuan nola gongo zen. Nola torturatu zuten, eta nola... Desitxuratu zuten fiziki. Hori da. Eta gero, adibidez, hori bai, Jon Etxabe, apaiza. Eibarkoa, ez da? Bai, Burgosko prozesokoa, baten, berarekin nolan berbetan, dira komentatu zidan, bera, interrogatorioetan, piz egin zala, bere gainean. Eta hor konturatu zala oso txartu zegoela. Osea, nahi gabe, bai. Eta, bueno, ezagutzen dut jente gehiago, baina ez dut hitzik egin horri buruz. Kepa bera, Kepa Olagarria. Zure koinatu. Torturatu zuten, 2 aldiz. Lehenengo Josizanean eta bigarrenean. Goionak gertatu eta gero. Bai, la salben detenido zuten. Nik oten nintzen, salbera, informazioa eskatzen, porque imaginatzen nuen zer gertatzen zen, da Guardia Zibila esaten zidan, no está muy bien, pues déjame que le vea, esaten zen. Bueno, bai, baina adibidez, bai, Kepa kontatu zuen, porque hain zegoen beldurtuta, osea, estaba aterrorizado. Beldurtuta.